Ezagutu Durangoko Azokako guneak banan-banan. Landako gunea kulturaren jaialdiaren bihotza da. Hemen jartzen dituzte sortzaileek beren produktuak publikoaren esku. Eta bihotzaren parean garuna dago. Talaia guneak aurkezpen, hitzaldi eta solasaldi interesgarriak hartzen ditu. Aurten berbarako Jon Mirande, Gazako egunerokoa, Rosa Parksen autobiografia eta Jose Azurmendiren ondarea hartuko dituzte hizpide. Ahotsenea literaturak 49 liburu aurkezpen prestatu ditu musika eskolan. Euskaldunok zer kontatzen dugun erakusteko. Ahotsenea musikak bestalde, 34 kontzertu hartuko ditu Euskaldunok zeri kantatzen diogun erakusteko. Irudienea ikus-entzunezkoen plazako pantaila handian, 35 lan baino gehiago proiektatuko dituzte. Kabiaren programazioak teknologian jakin-mina daukaten guztien gogoa aseko du. Haur eta gaztetxoek eta haien lagunek sagu ganbaran hartu ahalko dute aterpea. Ipuin kontalariak, pailazoak, mahai-jokoak eta ikastaroak izango dituzte. Eszenatokia arte eszenikoen gunean, 9 konpainiak oholtzaratuko dituzte beren lanak. 2 dantza emanaldi, 2 bakarrizketa eta 5 antzezlan. Bukatzeko, 2 espazio berri estreinatuko ditu aurten Durangoko Azokak. Berbagailua izeneko plazan, euskarazko hainbat podcast jendarteratuko dituzte aurten, azokan lehenengoz. Madalenako ermitak hartuko du berbagailua. Atartea Arte Ederren plaza izango da aurrerantzean, Durangoko Arte eta Historia Museoan kokatu. Gune honen estreinan, ilustrazioari lotutako ekitaldiak eta erakusketak antolatu dituzte aurten. Ez galdu Durangoko azoka eta ez galdu Durangoko azokan.